Osakidetza, polipo bat, ebakuntza bat eta atzazkalak. Ongi etorri Kurneosun eretzokora. Osakidetza, duzue protokolorik ebakuntzak egiten dinerako? Eta baldin baduzue, langileek dakite. Azalduko dizuet. Orain dela 2 hilabete gutxi gora bera, polipo bat kentzeko ebakuntza batera joan nintzen Urdurizeko ospitalera. Ara heldu bezain pronto, gozaldu gabe, esaziaten agian ezin zidatela ebakuntzarik egin, atzazkalak margozutan nituelako. Eta nik ezan nien, niri inork ez zidala ezan, ezin nituela atzazkalak margozuta eraman. Eta esan zidaten, normala zala, mutilezkoa nintzala, alare jakin behar nula nik atzazkalak ezin zirela eraman margozuta. Barkatu, henek eta ben, nik ez dut jakin behar. Eta bigarren, zakitzen bat bider, ditu zidaten, esanez, ezin nuela ezer metalekorik eraman. Ezin nituela klemarik bota, after safe eta lakorik ez erabiltzeko. Eta gaueko 12 ezin nuela ezer jan. Beste guztia? Beste guztia zer? Zer gertatzen da? Gutiok ezin ditugula atzazkalak margostu? Benetan, protokola egin edo protokola izan ez gero langile irakutsi. Mesedez.